edurne azkarateren harrika da. Eta, ingelesezko hitz guzti hauek eta gero galdetuko duzue. Eh? Nola esaten da flow euskaraz? Edurne azkarate! <tots> <tots> zeratxa, zeratxa. A ber, bai dira bizkat furru. ekarpen bat egin nahi diot azken e, zuen e, ekarpenei. Eta da, tzatziki hitza. Nire tzatziki hitza da, guai. Zango dugu, txatzikia berez dela e, saltsa bat egiten dela pepinoa, jogurta... <laughs> bai, grekoa edo. Bai. Balkanikoa behintzat. <laughs> Mailegua, pues ya exótica, ¿es? Chachiren bat, ez O sea, chachi bihurtzen da tzatzi eta gero egiten diozu ki. Hori da. piruli. Tzatziki euskeraz ez zitzen da ze. Tzatziki askatzen duzu beraz euskalitz bat da Oh! Yeah. Bum! Edo Jakeatzen. Bueno, a ver, así que bueno, de la dut irakurri. Betorrekoa. Ez di, ez dute iluntzen oie. Nahi tuzu, irakurtzekoak. Ez, ez, ez. Eh, biar. A ber, albisteak. Autopistak ez dituzte liberatu, surprise. Joan dira korrika eta arabako bertsolari finala, ok, ok, barkatu. Onjo, onjo. On abi. Balea. Bi hilabete terdi geratzen dira uda iristeko. Oh! Uh -huh e, agian albisteak emateari utziko diot BTN ezordutan grabatzeaz gain ez datetan grabatzera kondenatu nauzuelako eta ezerk ez daukalako inungo zentzurik. Eta nola ez gaur gaurko eta oraindik ere Euskal Herriko pertsonarik guapena aizea da. <plaudu> eta orain nire saizioa izango da e, botakarik eta bat, bale, zeren neon kristoren bildurra Banoa. Hola, filtro gabe, bum bum bum, ez dut irakurri datzi dut eta ez dut irakurri. Vale. Zuka egu izan polemikatxo bat honekin. Arrano pola! Tximista! Ema jon. Hau bai gai madarikatua nireak egin du. Shit! Kakazarra, oh god! Olio zirina. Olio zirina. Amandre gorena. Ez dut hemen egon nahi. Osea, kompainaren atik bai, baina gaiaren atik ez. Osea, bai, noski gai interesgarria egiten zaidala, baina nik neuk kapitalizatzen dudan gai bat da, de hecho. Horrekin ere nahiko errudun sentitzen naiz edo egun honenetan kontra esan kor, bakarrik. Zenbat lan ematen duen Euskarak herri honetan, eh? Hori zer da, ederra edo gorrotagarria. Lehen ere deitzen zidaten maienguruetan parte hartzeko zeren. Azken finean, emakume, arabar, euskalduna, pues maienguru, no sek, euskara. <laughs> bli, blo, bli, emakumeak oltzan, Euskal kultura, mi, mi, mi. Baina, alabediko elkarrizketaren geroztik, <laughs> Baina, kizu de ez. Deitu didati de, honi buruz hitz egiteko, behasa indiktu. Goierritik. Wow. Flipas. Wow, Habia wow, wow. maila zigotzea da, Flipas, eh? flipas. A ber, orain nahi tan abilpiskat malgu erdarakadekin, agian provokatzaile zikin bat nahi zelako. flipas esatea provokatzailea bada, noski. Baina, hau idazketa automatiko bat da. Ezin nuen beste erabatera egin. Niretzat gai hau, hain da interesting eta terrifying aldi berean. Ez zinuela bestera batera egin. Kolaborazio zaiena da hau perhaps. Agian, nahiago konuken zoriontasunari, beldurrari, eriotzari, espiritualidadeari edo minari buruz hitz Gail, gai, zail, sakon eta potoloak. Lokatza, ere euskara. Edo euskararen zikintzea, edo euskararen garbitzea, ez dakit. Bale, ezin dut, a ver, pentsatzen hasi naiz, pentsatzen hasi naiz eta pentsatzen dudanean seinale etxarra da kasuenetan. <laughs> <laughs> blokeatu egiten naiz. Nola esaten da blokeatu Euskara garbi eta jatorran? Bada blokeatu baino hitz egokiagorik. Zehatza gorik ibarrez. Benetan, eh, galdetzen dut. Eh, Zeren kateatu... Mututurik geratu. Mututurik. Mututurik. Ez, baina blokeatu ez da ya. burua... Blokeatu sa... da tipo stop. Kateatu da. <laughs> kateatu da, da tipo engantxatu. Yeah. Ba, blokeatu. Kolaborazio hau egin behar nuela jakin nuen ilusia egin zidan, egia esan, sentitu nuen power, bakizu. Eta momentu iritsi denean, pues, ikara. Pentsatu dut, oh, shit, ez dut hau egin nahi. Demoño, izan daiteke, demoño. Demoño. Polita eh? Demoño. Demoño. Gai honek bildurtzen hau ziren ez dakit argiak ze korte jarriko duen interneten eta agian iritsi zaparra da berri bat iritsiko zait bizpairu egun barru. Joder, maite dut bizpairu eta iruzpalau esatea. Ez que alabedikoa fuertea izan zen, eh? Jendeak idazten zian rollo, segi euskaldunak banatzen, neska. Eta odio deitzea, neska. Eslei. A ber, ni nengoen goia sarietan Sevillan. Eta etortzen zait tipo bat oso moti, aizu joez ez ega izaia, ulertzen jo eulertzen dut zure ikuspuntua zeren nirungoa naiz eta errealidade desberdinak diren arren eta nien plan, tu, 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 tu aurkeztu zaitez. Nik badakit zu fermin muguruza zarela. Baina itxaron, zer ari gertatzen Twitterren, zeren gara hortan zen Twitter. A ber, solik idazketa automatikoaren bidez esartu nintzateken temazo honen sakontzan. Total, gai honi heldu beharrean, nahiago izan dudala inkontzienteak hitz egin dezan. Piskat nire egia zor. Piskat nire alperkeria zor. Eta piskat gaiarekiko ardura ez hartzeari zor. gabe, jaz. Yes. Baita ere pentsatu dut erderakadak sartzearekin, en plan ea nork egiten dituen argiako korten azpitituloak, egiten dituela oso ondo, Eta izlarionak atxak zuzentzen ditu eta Euskara garbian idatzi, e, puntok, bai, haze, koño, hemen e, jarri dezakezu, demontre, idatziko duen nire interbentzioan, ez? Hori e, galdetzen diot nire buruari. Deno gara pixka filologari, zuek bezala, baino, sasi filologari, herri honetan, eta ezagutzen ditugu herri osako eta aragoiko toponimoak. Eta gogoan ditugu euskarak latinari eta gaztelaniari eginiko maileguak, tipo, ezpata, hitza. Zulo, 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 zulo. E, eh, Eskerra. Eskerra. Oh. Besteren bat, la klasikoren bat. Zuzera filologa. A ver, filologas. O sea, ez da gehiago. Bueno, mani ba de repente, de repentean. O sea, de repente ezin da esa maña, ba de repentean bai. Alegia bapatean. Pentsatzen dut, ea zein den Euskarari eta Euskaldun izateari dedikatzen diodan energia kopurua nire bizitzako gauza garrantzitsuen urrenkeran ea zein postutan dagoen hau. Ea zein portzentain den zilegi, ubikaina behar ez izataren muga zeinote. Zeren azken finean, gu bertako indigena hua gara, lehenengo munduko indigena gara, ez? Nola zara lehen munduko indigena duinki, tontola piko bat izan gabe. Okerrago litzateke maputxea izatea edo kurtoa, kurdoa edo ostiaputa palestinarra no jodas, abertzeiten dezuen honekin. Orduan, Ba ez dakit. Ja, baina txikitik eragin behar dugu, norberaren gandikasi behar da, ezin dugu mundu aldatu, baina gure ingurua bai. <laughs> Ja, baina aldi berean besteena ere babestu behar dugu, zeren beste toki batzuetako perkalekin konprometitu behar gara, zeren gainera privilegiatu gara eta ezin dugu beste alde batera begiratu. Gure baliabideak besteen zerbitzura jartzea da justuena, azken finean guk baliabide hoiek ditugulako beraien txirotasuna dela medio, osea ke beraiena da gurea aberastasuna. Ja, eske suizidio tasa. Bai, eta arrakala ekonomikoa, haizu alokairuen prezioa, ja, eta kurbizitzak, eta gure eskubideak, eta kulturaren egoera, eta zentsura, eta ziurgabetasuna, eta kapazitismoa, eta tu, hogeita bi gradu dit, eske, otxaian hogeita bi gradu, eta orduan pentsatzen dut, ea, lauzpa bost, bertxolariz gain zeinek esaten duen, otxaia ondo. <laughs> ea ha, ha, galdu egingo ha, ea hori garrantzitsua izan beharko litzateken. Eta berriro ere arduratu egiten naiz. Garrantzitsuena da berriro ere gogoraraztea hau ez dela bertsoi buruzko podcast bat. Oso garrantzitsua. Dena esana dago. zein saia den euskaldun izatea, bizitza triste eta ederra. Horrekin joan gaitezke igual beste hiru mende aurrera. Barkatu, eh? Parkatu. Baina arbola sarratu eta fite onartuta badaude, niri zoragarri iruditzen zait, Are gehiago, zure amaren hizkuntza defendatuko dut globalizazioaren kontra, baina kompra indeu eta dosporu non sandwich batzuk erosi, traje bainua jantzi eta plaira jungea. Euskara batua ama izkuntza daukagunok geratzen gara. Aha. Peloa tomatzen didazu. Zuk niri nork nori nor. Ez, Ez, bro, broma, eh? Euskara batua e, maizkuntza ez. dugunok ez du horrela hitz egiten. Ez du gorrela hitz egiten. Baina agian badago jende bat bai ez, horrela hitz egiten duena oraingoz. Eta beraien Euskara kakotxartean artean traketxa denok defendatu beharko genuke puritanis puritanismoaren kontra, ez? Promoa egiteko gogoa sartu zait, ikusi duzue amaia bonoren belarri prest ikuskizuna? Ez. Ba, ikusi. Eta gero, periferia, disidentzia, besteak, borroka bateratzea, Araba. Ai, bebe. Araba. Ez bat, utzi galdetzeari eran diren nire gurasoak, nire pedigriaren bila. Eta asetu ezin ea ito namonak nongoak diren galdetzeari ere bai. Ez dizuelako kuadratzen oiundar batek euskaraz zongi egitea. Hori da, super hogei garren mendekoa. Ez problemaz tizatu nire nortasuna. Ez da arazo bat, eta izatekotan bere zinegonetik galdetzen duenaren arazoa da. Bakarrik esan nahi dut, badazpada interbentzio inozente honek aitakeriaz komentarioak sorrarazten dituen, ni team player bat naizela, talde jokalaria. Komentario horiek batazbestekoz azbestekoz gizonen gandik jasotzen ditudan ez gehien bat, estereotipo guztietan jauziz, egingo dut analogia bat futbolarekin. Beti funtzionatzen dute, eh? Venga, ba. A ber, Batzuk aurrelari izan alizateko eta gol aukerak edukitzeko beste batzuok defentsa izan behar gara. Gure aurkako golak saiestuko dituena. Hau da, talde berdinean gaude. Eta periferiaren eustelan eta praktika berrien garapeni gabe ez dago euskara babesterik. Gure zikinkeria eta guzti. Beraz, agertu guganako interesa edo utzi pakean. Bestalde, horma baten kontra autopase jolasean geratuko zarete eta. <lipen> Oian abartrak esan zuen bezala, erdaraz errezago eginarren egiten duenari euskeraz. Dedikatzen diot nire interbentzio txiki hau horregatik desgrabatzen dudalako kontratatu nauzue eta. <lipen>